Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Kaixo, ongi etorri Gamerauntzaren laugarren denboraldiko 18. atalera, ja 77. atala, okeres baldin manago, ez dakit, 76. Eta, bueno, badoiaz aurrera, egunera gerturatzen, eta astero Gamerauntzaren Twitch kanalian gare, bosterdietatik aurrera, zuen iruzkinekin batera aldo guneinean, joan zan hastian nahiko mugidua izan zan eta, baina oso gustora. Eta gero, nola ez, naiz irratian, igandetan, 8 aurrera, FM-ean. Baitza ostegunetan txapa irratian, eta gero, betiko plataformetan aurkituko duzue podcasta, zein bideoa, iVoox, Pertube, YouTube, Spotify eta olakotan. Gamerauntzaren komunitatean parte hartzeko gogoratu, dagoizela gamerantzia.eus, eta baita Gamerauntzia Telegram kanalean, ni Damian Baina betia naiz, eta nerekin dare, betiko bezala, landeruntueta, eta arito driosola, haupa gaztiak. Haupa, arratsaldeon, bai. Haupa, arratsaldeon. Berritasunik edo, esan. Egun nahiko potentik egiten bideojoko munduen, ez dakitxo onerako edo txarrerako, gero komonteko guztanak. Baina hor bai badago justo oina maieran sartu duten albiste, bueno, ez da albiste bezta, baina laburtxu betor, nahiko potenti izelekela, baina momentu zurrumurrutxu batzuk bestire hor Xboxen inguruen. Gero sartuko gara horretan, denbori badagoen. Ondo. Kasetarixak azkenean beti albistean... Ez que, hainbat albiste urten dire, gauza desberdinen inguruen, eta moten deuz zozer potenti etorriko zala ez dut uste hona, baina, bueno, datozen hilabetitan edo urtietan ikusko daia zelan aldatuko da egoeria. Arra, itortu horra dago. Bideojoko garatzea zai goten dira gure podcastana albiste guztiak egunen zehar ateratzeko. Hori da. Ja, aztenga momentuan, ez? Hori da. Bomba, oso ondo. Hola izaten da, bai. Albistetara, orduan? Ados, bai. Gaur mamilla egongo dala. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko. Bale, aztenga albisteekin, eta okeres baldin banago, lehenengo gauza, otsaileko kontuei buruz gabiz, ezta? Bai, bueno, beti hil bakoitzen hasieran gustatzen zaigu pixat. Rekapitulazio bat egitea hilean zeharraterako dian jolasena. Eta, bueno, nik ez dakit eguraldiak afektatu du, no? Ze nahiko otsai, bakit alde hortan, Euskal Herria aldetik bintzat, nahiko ohikoa ez dena izaten ari zatela, temperaturetan behintzat. Hemen Austrian ere, bai? Gaur 17 gradu ite zituen da otsal batean. Oso arraro dana. Eta ez dakit, guraldiak afektatu dion garatzei edo zer, baina normalean otsaiaz denean izaten hil bat, hainbeste lanzamiento goten dialak, bueno, nahiko hil honetan nahiko garrantzitsuak eta bastante datoz. Eta pixka... Bai, justo gonez gaur begiratzen, pixkat bideojokoen kadentzia eta bala, eta gonez ikusten ez, plataformatan zenba joko irtetzen dien urtero eta 2004an, Steamen, exactamente Steamen, eta egia da, karo, Steam bera plataforma behazko azten joan dela, baina baseukan, ez zala 2004an hasi zala eta 2005an ja piloa gehiago, baizik eta urte pilo baten egon zan, pixkat, azten, baina poliki. Eta 2004an, 160 joku ero argitaratu ziren, eta joan zan urtean, ero indala 2 urte bentsat, 10.000 eta piku pasau ziren. Kuidegu kontutan, dala merkatu bat, azkenean azten da biena. Egia da gero, ez dugu kalitateari buruzen beste hitz egingo, ez? Joku asko egiten leike, baina ez danak iguala inonak, baina, jode, egia da, gehiago, gero eta gehiago dala, ez? Eta nik uste dut, sensazio orokorrean badala, gero eta gehiago aukeratu behar da ze jolastuta zerez, eta beti geratze jauz, gero eta joku gehiago ezin probatuta edo, ez? Eta gero eta gehiago dago. Guztiz adoz, bai. Bai, eta gainera dauden prezioekin ezin dezu dana jolastu. Hori beste bada. Eta ukinarren be, ez? Horren beste, horretamenek eta bizu badakigu ondo, zer dan Humble Bundleko katalogoa zerrendi ukitzi horratzien lepoan. Baina zinezkoa ez da matara jolastie, joku azkenien, ez
mundu honetan ez da bien antzat edo, ez dire liburu baten edo film baten modukoak, ez? Hori da. Orduek eta orduek hartu alda bez, batzuk aldirizin ordu betekoak, beste batzuk 100 ordutakoak. Orduan, egunera aruti ez, jokatu nahi duzu zen joku horren zerrendie askotan, zinezkoa izaten da. Bai. Bueno, hau esan da, otsaieko eta otsaian aterako dien jolatzetara etorriko gea. Eta, bueno, hasiko gea, naiz, gaur irratsaioa grabatzen deuna otsaiak 5 izanik. Pare bat, edo 3 jolas jada estrenatua daude, lehen horietatik lehenena Gran Blue Fantasy Relinta, PC, PS5 eta PS4 atera dena. Eta Lander, besako agatu beharko dituzu, porque nik ez dut ezagutu egiten jolasa. Bai, berez, Mendebaldien ez da horren ezaguna Gran Blue Fantasy sagia. Batez be Asian mugikorretan da asko jokatzen da nolako gatza joku da, ez? Oin gitzi, bertonen izan, oin gitzi urte pare bat, 3 ja, estreneban Arc System Works estudio japonerrak borroka joku betez, Gran Blue Fantasy versus. Baina Relinka guntxe estrenata da, oin urte piloa iragarrezan berez, 2016 garren urtien Platinum Games, Bayonetta eta alako jokuen garatzaile hasi izan garatzen. Gero 2019 zen horra asokasi ziren da garatzaile aldatu zen, da Sai Games, da orokorrien Gran Bluek etzen da bezenak eta bar, horrek hartu ban ardurie garatzekoa. Eta, bueno, badalako Monster Hunter antzeko ARPG bat, ez? Fantasiasko mundu baten ibilko gara, misio desberdine betetzen, oso itxura anime estetikagaz eta tal estetiko grafiko potentigaz egiz izan. Eta hori hainbat pertsona ideko guz, gatza jokuen horan da, gizen bat pertsonaia desberdinek lortzen juten gara, bakoitza bere abilizizekaz, eta bar. Eta hori apure proposatzen da bena, ez? Misioa bete, monstruan kontraen, gero etxain nagusizek eta hortik baliabideek lortu gure pertsonaizeko hobetzen juteko eta bar, ez? Bukle hori. Baina orokorri nahiko harrera hona auki deuela moten dugu. Steamen adibidez, valorazio, ez holan bikainek, baina 93 orakoak dekoz, orduen moten dugu, jokalarezin artien harrera hona auki deuela. Eta berez, hobetzeko pertsonaiak eta dirua lagaiako da, ez? Baina joku barrukoa, ez? Mugiko horretan, nik uste bai, txalako betiko gatza edo ordainpeko erdi doako erdi ordainpeko elementuak, baina hemen ez, hau berezko joku handi bet da, bai. Ez da doako ez ebez, orduan berez joku osoa sabiz erosten, ez? Ez da ordainpeko mikro ordainketarik ez alako gauzatzurik. Bueno, nahiko itxurozoa ikusten da, hau da zanet. Ez da irrealista aldera jota estilo artistikoa, baina bere estiloan bastante resultoia ikusten da. Eta, Lander, esan dezuna, 93ko valorazio positiboak izateko jolas bat hain famatua ez dana ekialdean, mendebaldean barkatu, bastante ondo dago Steam baterako, beraz. Bai, nik uste hori, jente asko gonda etxera duten, nik adibidez, igual, ez dala esagun esan beroan nigaitxik eta gugaitxik horoko horren zerrezai honetan, gero bai, uko desbere saliek asken finien, baina bai, ja Platinum Games garatzen ibizanien jente asko jarraitzen man joku esan, horra aldaketa asko gondire, adibidez, Platinumen bertxinoa hakan slash gehiago zan, ez, bai honeta estiloko zinezko jokue. Hemen apurek heldu hau edala esan aldugu, edo beste kutsu bategaz, Monster Hunter rollo horregaz, ez? Baina, Monster Hunter berez da gaur egun Capcomen saga arrakastatxunetarekoa, jente pila batzen deu, orduen olako saga bat hartun de antzeko joku eratzi, ja, arrakastik arko etxuek zita izango da. Bueno, palborrekin ikusi dagoz. Zer data. Urrengo jolazera pasatzen geha, hau ere oso, hau jana, Gran Blue Fantasy baino are ezagunagoa da mendebaldean. Persona 3 Reload jolaza da, jada estrenatu izan dena, PC, PS5, PS4, Xbox Series eta Xbox One-en, Switch-ezik beste guztietan. Eta, Lander hau bai zuri uste dizutela, eta personan oso zalea zehala. Bai, eta esan benean, Landerri esker, ia niego naizela tentauta erosteko. Pasa que sekula esto jolastu bat, eta pizka pentsaukot. Niko garesti urten da, bai, Bai, normali baino garestitxo urten da, hau, ja hasi dire Atlus eta Sega, euren jokuen presizio egoten.
ez da, 70 edo 80 dizen, Damian? 70 esango neuke. 70, ez da, bai. Baina, jode, karo, da remaster da, bai. Egia da, gauza pila bat aldatuta omen datoz. Bai, hori. Osea, remastera baino remake da, berez Hori da, Persona hori da. 3 originala PlayStation Bizen estrenesan, ez, bere gara izen. Orduen reload honek egiten da bena da, gitxi gora bera, Persona posten atal grafikoa prutera bertute, hobeto, eta bar. 70 euro, konfirmauta. 70 euro. Ez que, kero egizea joku luzi dela, eta ordu pila sartuko duzu, gustetan badatxun, baina... Bai, bueno, eta funtziona bain da, ez? Bai, printzipioz bai. Nahiko harrera nauki dugun epe bai. Bai gize da tal teknikoren bat edo beste aipatzen dala hortik. Adibidez, estaterrakaz dalako guzakaz, egoten direla izosketa batzuk, jolasterakoan eta bar. Baina orokorri nahiko balorazioa prentsa aldetik, azkenien publiko untxeaz ida jolasten, pasan hastien, eta esan duten moduen oso joku luzi dire, 70 ordutera jo alda bezerrez. Osak, ikusko eguna berton da JRPG bat, txandakako borrokak eta bar, baina Atlusen joku honek, Persona saga honek atzen da bena Shin Megami Tensei saga nagusiko personaizek batez beti aburruek, etxaizek eta bar. Eta hori atzen dugu apurruet Japoniako institutuen girotzigaz batzen dugu. Alako beste, gure egunerokotasune biziko dugu, klasera joango gara, gero beste fantasia ziega batzuten barrenatuko gara monstruak hiltzen eta bar, orduan hori dana nahiko ondo bateratzen dugu, ustartzen dugu. Eta histori potentiegaz, azkenien, alako JRPG salintzat oso aproposa, baina munduen sartu gure da berantzat be, nahiko egokitzen zen leiken joku da Persona 3. Bai esan bier da, justo, 3. atala izen arren, eta gana remake, bardintxo, ze joku baukotxak bere historizo dago, oza, bardintxo non ikastezaren berez, orduan saria lasai ametik. Baina, bai, Persona 3 berez, PlayStation 2ko lehenengo joku izen da sagakoa, bere mugak utzi mazen, oinoko espien oso argi eukin sagien nondi bideratu, baina, ordureko badeki ez, eta orduen aldaketa honek ez mekanik aldetik remake badeko zen bat aldaketa, eta, nahiko txukun izan dik ez, lehenengo biderez Persona bat jolasten da benantzat. Urrengo jolasarekin jarraituko dugu, jada estrenatuta ona baita ere, Suicide Squad, Kill the Justice League, eta hau PC, PS5 eta Xbox Series erako atera da, generazio berrietarako, eta, Suicide Squaden jolasa, ez dakit, egia esan superheroiak ez ditut oso gustoko, eta ez dakit ze puntutaraino jolasonek exitua daukan, ze bakira diz Batman edo ateratzen denean ez bada jolas oso bugeatutakoa edo atera exitua izaten dula, baina ez dakit jolas hau entzat gaututa daukot. Jaixo da, ez? Hainbat arazoaz eta estrenatu dainoko arazo gizogaz. Hau da Rocksteady Studiosen bideojoku barreze, hau da Batman Arkham garatu bienan jokue. Eta are gehiago, joku hau Suicide Squad hau Arkham Knighten hostien kokatzen da, ez? Osea, unibertso bardinen kokatute dago. Eta, dekogu alako tiro jokue, aventura jokue, zerbitzu jokuen mekanikakaz, bidizioen bat ikusten bada zuen jokagarretasuna ikusko duzu ez, etxai bako hiltzerakoan etxen dugun minen puntuek, esperientzia puntuek, ez, pantaile zenbakiz beteta geratzen da, 4 pertsonai nagusi kontroleko duguz, Harley Quinn, Deadshot, Kingsguard eta Captain Boomerang, filmiek ikusi badu zuzan ja zagutuko duzu, segurunik. Eta batez hori da, izenburu dinen moduen, gure helburu izango da Justice League, hau da, Superman, Batman, Wonder Woman eta bar, horredanak hiltzie, Brainiak, superpilauek honek kontrole hostien, ez? Brainiaken kontu beti izan da beste pertsona batzuk kontroletan da bezala, eta hori ze da, gitxe gora bera pastan dana jokuen. Zer da, garapenagaz paseana, hainbat filtrazio egon dire azken astiotan, gidoi osorik filtratu da, gameplay zen irudi piloa, lio bat izen da, aparte oin jaize urtebete State of Play baten erakutsi bien, eta jentik espan oso ondo hartun, ikusterakoan zerbitzu joku edala, eta honek mekanika guztizeko dauzela, gero ordainpeko elementu piloa bai, desblokeatzeko, ez da hitz. Azien nik uste jokue jaixo zala modu batera Rocksteady dan estudizo handize kontuten hartun da.
Eta denporigaz Warneratik esan dutxila, nahi jogu apurtezitie Destiny talako joko modukoa, oda eguneratzen jutie ordainpeko gauzakaz eta bar. Eta azkenien aste borraste baten bilakatu da, bueno, seguro nik hor ikusten dela atxien badekola joku honan zozer, baina arazo eta oztopo asko deko zena bai aldi berien. Eta momentuz, balorazinak ez dira oso positiboak, ez dakit zelan amatxuko da jokuek. Eta pixka beti, azken aldean, zinean be Suicide Squad, orokorrean DC, flojio ibiltzen da, ez da nian Batmanekin arduten, ez? Supermanekin be, eta hori Superman dala ez da ibilik netzat baina zertau. Bai, eta gero Zack Snyderren bersinuakin eta hobeto txua eta hola, baina ez dakit, ez da bukatzen formuliaken asertatzen, eta da peniaz, berez pertsonaiak eta oso ondo dara, ez dakit, segaitik ero ez da ben funtzionatzen hainbeste zinean, ero gare oso saturauta ja superheroien pelikulekin, izan lehikela bai. Baina bai, ez dakit, niri bentsat nahiko hotz lagatzen lau, eta karo, igual gero bez, hainera kargarria, ez paduka atzian efekto llamada hori, azkenean joko honen salia zen izango da. Komikien saliak, ez dakit. Komikien saliek eta gero, nik uste marketing aldetik nahiko kanpaina potentin da bela orokorrien, iragarpenatan eta bar beti egon dire, ez? Aurkezpen handizetan, eta proposamena bera, bera Suicide Squad igual horren ezagun espadan be, filmiek bai ukida ospena ikotxu, txarrerako da onerako esango dugu, bueno. Bai badakize, azkenin helburu nagusize, Superman, Batman eta bar hiltzie, nik uste dia berez, badala apurneko bizarro eta arakargarez esentxu baten, ez? Baina, eske, joko bera, gonaz ikusten, bidize asko gameplay zinak eta bar, eta hori, nabari da hor, zozertan faietan da bela, ez? Gidoizen jentik asko badin ez da, zelan hilko dugu Harley Quinnek Superman bat. Bueno, hor dago grazizia apurro du bai, ez da? Hori beti izan da DC, Bai. Guztiz. Eta, honek Injustice borroka jokutan beha purbet hortik jutezan gauzi, ez? Dalako pastilla batxo lortzen biezan, eta Supermanen jarra bere ganatzen bien. Eta horregaitzik borrokatzen da bedanak alkarren artien. Aitzak eze beti da superheroien munduen. Horren ez dut uste hori berez arazo izin behar danek. Arazo beste batzu dire, eta hori aipatu dugu zena, ez? Errendimendu aldutik aipatzen da batzuk ez da horren ondo. Grafikoki oso potenti da hori bai. Bai, arpegiak ikusten nahi naiz, bideoan, eta oso ondo daude egin da. Bai. Rocksteady berez, eske Arkham Knight gaur egun nitzako, bardintxo ize 10 urteko bideojoku dela, oso ondo ikusten da. Orduen... Gero igual jostagarria izango dala, Osea, esaten dut, niri gogora azten dut, igual ez toka zer ikusiri, baina Guardians of the Galaxy bideojokua, irten zala bai bastante problemekin, eta, ez? Gero arrera honek iban bai, arek. Gero oso ondo funtzionau da. Bai, honedekona da kooperatiboa lau jokalarintzat, orduen zentzu horretan igual lau logonez jokatuto oso ondo gon leike, ez dakit. Ja. A ber zela funtzionatzen da ben. Ikusko dugu, gero badeki ez pentseta, ez, hori, zerbitzu joku izango dalez, denboraldi piloa, gauza barrizekaz, misinio barrizek, pertsonai barrizek, ikusko dugu, zenbat irauten da ben, da zelandoako ni bilbide hori. Bueno, superheroiak alde batera utzita, super izan gabe, baina heroina batera etorriko gara. Ze, Tomb Raider batetik irukurako remasterrak izango ditugu, eskuraik, jolas ultramitikoa. Baina hau ez da aterata, baizik eta otsaiak 14an aterako da, PC, PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One eta Switcherako da. Plataforma guztietarako. Eta, bueno, ikusten da jolasa ez dela, garai bateko klasikoiek bastante ondo daudela zein da, remodelatuta, baina ez da gaur egungo Tomb Raider baten kalitatea. Baina, jolasoieko zonak izaten jarraitzen dute, hortaz. Hau bai da remaster bat, ez? Utzutza, ikusten da, grafikotik garbitu eta iguala dela jokua. Hori eta hori jokuen bertan aldo zuen, honek Master Chief Collection eta moduen itxan moduen. Aldatu, ez? Aktibatu eta desaktibatu. Momentuen bertan bai, aldatzi grafikoak. Ni zarra dana euskat, así que... Oso joku mitikoak ez, esken finen, nik ustetan jolastu dugule modu batera da bestera, igual gainditu ez, baina jolastu seguru bai, ez, batez veteranoak.
Eta hori da azken izkentzen da bena, ez? Ba, nik uste dut, bai, barreztu da bela bai, kontrol eskemi, Neba duzun tanke Ja. kontrol zarrakaz jolasteko aukeri edo barrezekaz. Okerespan abien holan da, Orduan, ba, bueno, mentzete hainbat urtez jolastu barik ibibaz zaren Tomb Raider klasiko honetan aukera hona da barriro bueltetako kontrol barrezekaz. Zarrak, espazio zen oitzute, gogorrak Gogoratzen Bai. oso gogorra zala. Baina ala eta B honek zentzua badoke kontrolorrek, zetana funtzionatzen zean olako kubotan, ez? Eta zertana eskerrera itxen mazinen kubo bat eskerrera. Bai, Hola, saltua beti izan distantzia berdina, eta orduan zentzua bazukan. Ez Azken dakit, puzzle bat zan dana, ez da? Bai, hori da. Saltoak edo borrokak eta bar, azken puzzle bat ziren, bai. Bai. A ver, Ba, bueno, klasiko batetik beste klasiko batera, gutxienez bi pertsonaiak, Mario versus Donkey Kong, otsaiak 16an estrenatuko da, eta bueno, imaginatzen dezuten bezala Switcherako soilik estrenatuko da. Eta, lanbera, hau ez dakit, hau da joko betiko klasikoa, ala... Berez, Game Boy Advanceen estrenesan bideojoku baten remake. Eta, bueno, proposamena da bebai, Donkey Kong zarran ez klasikoa, mekanika bere ganatzen deuz. Alako plataforma eta puzzle joku bat dala zan lehike. Mario kontroleko dugu, eta gure helburu izango da Marion jostaio bereskuratzi ez, Donkey Kongekonek ostuten deuz, lapurtzen deuz. Eta orduen da alako bidimentzinoko, bueno, grafikokin nahigo politzetetan arren bidimentzinetako puzzle jokutsu bet, ikusten duzu modu entralerrien ez, hor Mario hainbat objektu giltz eta bar bilatu bierko deuz mailan zier. Eta gero, erabaki behar dugune da ez, zelan heldu horretara, eta zein dan biderik aproposena, objektu benak lortu eta dana erabiltzeko ez. Egiz da, originala nahiko maitatu da, Game Boy Advancekoa, eta bueno, hau azkenien ez da holan joku handize bez, ikusten da grafikoki da, ez da potentiena, ez da, edo Nintendo emaiarek handizenekoa, baina bueno, bentsete hotxaieko Nintendoko estrenaldi txikitzu betizeteko, nahikoa proposa da. Goratzen pixkat, distantzia mantenduz puzzleak eta estilo Braille estilo, hau da mapa bat daukazu, bidimentziotan puzzle bat soluzionatu behar duzu. Bai. Eta ero aurrera jarraitu. Bai, ados, hemen, Nintendo betiko bidie da, baina nik uste eta katxu dela, presizoa ez, 50 eurotan kaldatuko da, eta, ostras, gero ez da joku txarra, ez da izango segurunik, baina... A ber, Nintendo. Bai, eta... Zerbeti iteu berdina. Adotu lertu, ez, euren bidie edo dala gure jokuek hau balizo dabe, eta hortik ez gara bajatuko ize inoz, eta bar, baina bai, saldi berien, ezin dozuko alderatu hau Zelda handi bategaz, edo Mario handi bategaz, eta bar, orduan antzeko presizioan kaleratxe, nik uste katza dela hor. Baina, bueno, gero seguru pila salduko da bela, eta izitu ingoztiela, ez, baina... Neharritzen hauna da, eta ez daiela inorra zerretu, baina Switcha izan da, kontsola bat publiko gaztetxoenantzat orientatuta dagoena. Ez da ezaten ezin deula ibili besteo, baina argi dago jolas asko family friendly eta zeadian, Prezio horiek jartzea egokiena izen ote daiteken. Ze aurra askok edo gazte askok gurazio izkatuzkio 50 euroko jolas bat. Gainera asko ez duna irauten edo joku asko ezin diezuna atera. Ez da ize puntutara inoan estrategia egokia hori. Eta ez litzateken ego izango merkeago jarri, baina askoz gehiago saldu. Baina beti izan da hori, Nintendo jokua. Ja, bai horregatik, Nintendoren gaitza komila artean hori da. Orduan. Bai. Bueno, eta azkenengo aipatzekotan, baitare beste ultraklasiko bat, eta da Final Fantasy VII Rebirtha. Akizuten bezala, Final Fantasy VII alako remake remasterizazio bat egiten nahi dira, kapituloka entregatzen nahi dira, eta urrungo kapitulua esango litzatekena. Ustet, 3. dala, Lander? Ez hau berez bigarna. Bueno, 3. bezan lehek esentxu baten, ez? Enbiena da Crisis Core, sala PSP-ko Final Fantasy VII, horren remastera enbien be, bai. Bale. Orduen, izan lehek 3. dala, modu batera. Bale, baina Zazpiko... Zazpi originaleko bigarna tala izango. Bale. Bueno, otsaiako eta 9an estrenatuko da, eta aurrekoak bezala PlayStation 5-erako
estrenatuko da. Grafikoki exagerazioa jolasa, puntu askotan. Baina, aurreko tamentzat nik iritzi bananduak entzun ditun. Batzuk asko gustatu zitzaien, eta beste batzuk, bat zitzaien beste gustatu, parte batean baitare, Final Fantasy VII erabilita zaukaten nostalgia puntu hori, eta txikitan izan zuen, jende hori txikitan, izan zuen impactu hori jadaz daukalako. Eta hori askotan gertatzen da, ez? Zuk era batera bizi izan dezu jolas bat, halako bizitzako parte batean, baina iritsi daiteke bizitzako urte askotara, eta jolas hori, baina ez daukain besteko impacturik. Nik uste dut kezen arrakazte izango da bela, alam dabe. Ni adibidez, hori izin dez, lehenengo atala iaten horren beste guzte. Batez be, erritmo nahiko eskaz aukitzi balako. Grafikoki aztakeri bada, borrokak simple dire, txandakako borrokak alboratu ditzen deuz, originalekoak. Tamen RPG, saksinozko RPG bada. Baina, nahiko efektiboa dire orokorrien, borroka ikusgarrizek, historize itzela da baina epatuz erritmo faltie. Eta hemen, ja sartzen da purut historiko zatila potentia honetan, ez? Lehenengo joku osorik zen Midgarri dizen, hau justo da Midgarri txiosteko atala izango zena, rebertzekoa. Baina, kontuan hartu behar dugu bai, aldaketa datozela histori zen. Ez da berez, ez? Igual spoiler txube da originala jokatu ez da benantzat, baina urtetxu pasa dire, orduen barru esartuko dugu. Erabaki dabe Square Enixekoak hartzie, ez? Originaleko historize, baina hemen aldaketa batzuk datoz, nik uste dut bat untxe bigarren joku honetan nabaritzen hasiko garenak. Eta orduen, bazkeni lortzen da bena da horregaz, bai jokalari veteranoak barriorak hartzie, eta bai barrizek, freskotasun hori mantentzi zeinoko historizen, dano gauz ezusteko ari adi, ez da? Eta bai, epatu behar da hori, momentuz, oino etxaien PlayStation 5-erako estreneko dela, baina trailerretan tabarra aipatzen da, esklusibotasune 3 hilabetekoa dela. Osa, hortik aurrera, suposatzen ez dakit iragarri, edo estrenez egituen PC-en ikusko dugu. Arraro altzateke jolazatain salduetako izan da, Square Enix preste gotea PlayStationen bakarrik ateratzera. Ze Xbox eta batiba PC-ko merkatua, Bai, alanda bai 3 hilabete, osa, zan gutxut normalien gitxienez 6 urtebete inguru izaten zelalako esklusibotasuna. Bai. Eta 3 oso motza da, bai. Ja, baina egunero esklusibotasuna garestiago daude, Bai. Ordainduz behar da. Gitxiago deki ganera, osake, bai. Bai, hori da. Estrenaldi handiak hauek zidan, eta orain motz-motzean, otsailean egongo dian estrenaldi txikiagoatik hitz egingo dugu. Eta lehenengo otsaiak 8 izango da, PS5 eta PC-en, Helldivers 2 aterako da. Helldivers sonatzen dit, baina oinez naiz kokatzen. Bai, eukik genduen analizi bet beinaten katuki nabarran eskutik. Da alako PlayStation esklusibo bat, kasu honetan hori, epatu dugun, PlayStation da PC-erako estrenetan da, baina originala moduen. Eta da batez be, harako Starship Troopersen parodi izango zana, oingoan 3. pertsonan da, aurrekoan ikuspegi simetrikoa ikusten gendu, baina oingoan 3. pertsona pase dira. Eta batez be da kooperatibora bideratuteko aksinozko tiro joku, ez? Nahiko itxuru osoa, nahiko divertigarri izango dela moten dugu. Eta garatzaileek bai aipatu dabe, eguneratzen jarraitzeko asmoako dabela, eduki gehiago gehitzen. Orduan ez dakit alde batetik, horrek esan nahi daben, eduki gitxi gaztreneko dela, ez, astion. Edo besteri barik itzela izango dela, eta lan dabe mantetxe jarraitzeko asmoa dekila. Adi hongo gea Helldivers 2an evoluzioari. Otsaiak 16an PS5 Xbox Seriesen eta PC-en estrenatuko da Skull and Bones, jolas, honeatik gutxitzain dela zatea gezurra izango litzateke. Igual konfunditzen nahi ez, baina hau piratan jolasa da, ez? Tipo Sea of Thieves, bai. Pila ditzein da, ja bukaerako sospetxa zauden jolasa bastante bandazo ematen eta desaster xamar aterako zela. Eta ez dakit, nola aterako dan. Ne bildur pixat emateit, egia da jolasa honek ez zitela enbeste tiratzen, baina Ubisoft da atzean eta Ubisofte bakite nahiko arazo izan zituztela, kantzelatu edo atzera bota eta hola ibiliziala eta
Normalean jolas bat horrelako problemakin ibiltzen danean, gero ona ateratzea zaila izaten da. Hala eta be, oso, osea, Black Flagetik irten omen zan edo idea edo lako zerbait, esaten dabe? Hau da, Assassin's Creeden itxasoko barkuen kontu hortatik, ez? Eta jendeak oso ondo ipintzen zeban, esate zeban oso ondo inda zebala parte hori, gainera Assassin's Creed bat izateko, ez? Etzala hortan zetan zentrau bihar. Eta ez dakit, gero nibe ezagututa pixkat Sea of Thieves eta igual funtzionatuko dau, ez dakit. Egia da hori, zuek esan dozuna, arazoak dauzka eta ikusin bihar. Ubisoft bai, oso garapen problematiko auki urte pilo baten, eta gero nik uste dut aurkezpena oso ona dekola, ez? Grafiko kita bar, oso politzia ikusten da. Baina gero biditzetan erakutsi da bezan gauzak mekanik aldetik, bueno, personaizek eta ontxizeko, betzeko, eta ni ez dozte asorik erakartzen da bilur nahiko txumoten duzte. Gero bai epatzen da, Ubisoft da bilela antzan ez, aprobetxe diarren ez, honega zein da bena, eta jakin ez teko laso etxurona, Assassin's Creed 4 horren remake prestetako bidi izango zala. Ez da gitzek izango gana edo ez, bai? Ja. Bueno, urrengora jota, bai, otsaiak 21 Bundle Tale estrenatuko da, PC eta Switchean. Eta ez banez konfunditzen lander, hau da, League of Legendsen oinarretutako alako RPG eraikuntza estiloko jolas bat, ez? Horize da. Hau da justo epatzen duen pasan hastien, ez? Riot Forge, hau marki ja desagertuko zela, eta hau da euren azkenengo bideojokue. Airritxek epatu duen moduen, ez? RPG bat da, lako baliabideek batzen bilko gara, gure herrize edo basi eraikitzen da sortzen, nahiko, itxura politxegaz. Ez dakizela Timon Arrazi, Jordelat. Bai. Hori da, horre dire protagonistak azken finen, eta bueno, eurekaz abentura bizitzen, eta barrez. Esan behar dutzen, hau punch klabekoak indabe, ez? Ose. No, seguro. Zer dizu eta estetiko gaitzik? Bai, eta erekin, aziera ikusi gure, baina... Beratzaia Lazy Bear Games. Baina ikusi hemen. Bideoan ikusten baldin badago, entzuten zabiztenak ez duzu ikusiko, baina bideoak azkenean dago, guk beti begiratzen dugu, ez? Landerren artikulua, eta hor bideoan agertzen die, ipintzen dizu linkak, dokuzu aukera bideoak ikusteko Gamer Hauntziko paginan eta dana, eta hemen ikusten da, Graveyard Keeper eta Punch Club Studioak. Bai, arrazoi dikuzu, bai. Bai, da, ikusten abila adibidez interfazie Punch Clubekoa da. Hori da. Irtetzen denean objektuak eta hori dana, pum. Bai, oindin izle bai. Bai, eta oso politxa, estetikoki brutala bentatzegat. Bai, nahiko hori, ez da, joku cozy wholesome moten deu, orduan, olakoak guztien da ditzuzenako eta ganera League of Legendsen sali bazarien, aukera politxe hor. Bale, aurrengora jokutzen deu, Son of the Forest, otxeako tabian PC-erako publikatuko da, orain arte beta irekia, early accessean egon da, jolas hau da The Foresten jarraipena esan daitekeena. Eta, hori superbidentziako jolas bat, alako uarte tropikal, edo ez dakit, nahiz eta ez daukan itxurazko tropikala, baina, toki alako galdu batean, eta hori, eraiki berdezu zeure bazia, materiala bildu, aurkari garraro batzuk ez? Bai, eroso egoten dira, eta ero historia nahiko, lehenengoa bentzan, nahiko historia arraroa zaukan, nola bukatzen zen, oso, ez dakit, etzun, nik ez nion zea hondirik atzen, konexioa hondirik eskaintzen zuenakin, baina, nahiko kurioso zuen, desde logo, historio ez ohiko bat zen, eta, ikusi beharko da bigarren hau nola amaitzen den. Ez dakitena, erleak zezen egon bertzioak, jada historia amaitzeko aukera zeneukan, baina, Ez que alako jokuek ez duz bapesa garraitzen, orduan. Honek pegi politxa aukiko da, ez? Oso iuna. Bai, oso iuna, bildurra dauka, kooperatiboan jokatzeko balea dizu, launekin ibiltzeko. Violentoa. Bai, bastante violento. Era ras bat historizegaz, ez? Esango dugu. Eta, baina askoz violento. Bai, estilo horta. Eta, baina, pixatu oraindik horra, porque hemen, adiz, aurkariak intzituzunean, desmembratuta inditzazketzu, eta... Ez da, kriston joioa ematen da joku honek. Bai. Eta koba eta sartzezean, pixkat, ez da.
Ni ez da jolaste, Osea, baina ikusi dut, eta Nik hori da, ikusi dut. Baita, orokorren, Early Accessa behintzet nahiko balorazio onak edo jokalari asko behintzet bai dire denporatxo baten. Orduen bastakitz, 1.0 berzionek sekarko dauen, berez? Ia espero du behintzet errendimendu ona izeti, goza bat. Baina, bueno, ia alako biziraupen jokuen zaleentzat, beste aukera hon bat. Bueno, hurrengo jolasa remake bat da, Brothers A Tale of Two Sons. Otzeako eta sortzean estrenatu gana, PS5, Xbox Series eta PC-en. Bere garaian ikusi nuen jolasa eta nahiko historia polita zen. Ez dakit ze puntutara nioen. Ejatzo gustaten? Asko guztiaten. Eske nik daukat. Baina nahi zibili sekula. Polita da. Gainera bi pertsona ebili zaitezke, ezkiz bat, no? Bueno, berez, mando bakarragaz kontroletako da. Josti bategaz pertsonaia bat kontroletazu eta bestigaz bestie. Azara ebili, beste pertsona bategaz, ez? Mando bardin eukine, bai. Osa, bi mandorekin beha bai. Da mando bakarragaz. Egia, mando batekin da, baina zeuk manejatu horretu zubi ezbera. Da mando, osa, joystick bat eta... Osa, esan duzu jokalari bat, baina bi pertsonaia. Eta, bueno, historia polita dauka, bia nahiena, eta ikusten ditugun irudietatik remake-a, bueno, ez dakit historia asko aldatuko da remake-aki, baina desde luego grafikoki bastante mejoratu dute. Vale. Eta, bueno... Estire horren politxek esan behar da, baina orokorrien aldakete horrek usten da, azkenien originala, oin amapiko urte estran esan, eta estudizo erdi txiki batek eginiko esan, osake, Eta azkena Star Wars Dark Forces Remaster izango da, otsaileko eta sortzean baita estrenatukoa, PC, PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One eta Switch guztietan, plataforma guztietan estrenatuko da. Eta landar hau bai ez nula ezagutzen. Hau Damienek ondo ezagutuko du. Bai, seguramente. Dark Force mitikoaren remasterra. Kalkatan eta kompania. Hori da, niri egia esan, pillo gustatzen saga hau. Egia da justo ez dela Dark Forces gehien ibili naizena, ni gehiago ibili naiz gero Jedi Outcast eta Jedi Academyra, uste dela urrengo biak, ez? Okeres baldin manago. Baina honetan behibilitan nago. Azkenean da, izango bazan bezala Doom, baina Star Warsekua. Eta bai, puntazo bat, bere remasterra zela sentitzen da, ikusten danez, aldaketa haundi barik, izango zan eta Tomb Raiderrena bezala, ez? Itxura aldaketa bat. Nostalgikoenak gustora ibiltzeko, eta bestiok, saiatzeko, ez? Probatzeko aukera bat. Baina bai. Pelikuletan hainbete faiatzen dituzte disporoak Stormtrooperrek, FPS erraza izango da. Homen ez. Bai. Bale, ja berez estrenaldizik errepasetan nahi baduzuen urrengo albistera pastan gara, ze haue potentetxo da. Bueno, justo pasan asteko irratsaioa grabatzen bukatu genuen momentuen ikusi genuen albistia, PlayStationek State of Play barriz iragarri eban, eta hortik egun pare batera, urtarrileko azkenengo gunien, enban aurkezpena, ezta? 40 minututan, PlayStation Studiosen zein beste hirugarren estudioan bideojokuek aurkeztu biezan, nahikotxu egon ziren, iragarpen interesgarri zebe bai. Naiz eta egizizan aldez aurretik jokuen zerrenda osoa filtratu izan. Baina, horre gitxineko da, alako batez behalako aurkezpena datorrenien, zen ikusten apurrute gatzata piperra ez, gogoak pizteko balizio da bela. Orduen, azte gara nago zuen errepasetan. Amaitzeko, amaieran ikusi gendun segurenik aurkezpeneko joku handiz izana, Death Stranding 2. Azpititulue jaso deu, nahiko komikoa askontzat, On the Beach deitxiko da. Eta, 2008 estrenatuko deu Hideo Kojimak, ez? Momentuz PlayStation 5 kontsolan bakarrik. Ize 10 minutxuko trailer cinematiko oso luzie, aurkeztu ban, zelan ez, betiko moduen. Eta egizizan, historizoa kontatu nahi dozkue, baina, nik berez stop gainditu aurrekoa, eta aparte Kojima da orduen zorakeri pilo dauz, osak uste dut inor bezala oso argitxut, oso argi geratu ez, pasetan da bienagaz, baina orokorrien itxura politxedeko lasan bier da, eurreko jokuen oinarrez ematen duko duzela, hori ez da, azkenin mundu ireki baten zier, esploratzi eta batez be oztopoa gainditzen juti ez leku batetik bestera garotzeko, bidiek eraikitzen eta bar.
bai ikusten da ez behar naturala handiz hauek, ez? Emongo direla oinkoan, hor ikusten da alako uholden moduko batzuk edo mendikate bat zuzenien apurtzen ageri da, orduan ez dakizelako astakerizek egongo diren, baina oso itxura ona. Aipatzen dute Mexiko. Guztia izango da Mexikon edo zati bat izango da Mexikon? Ze lehenengoa Ameriketako estatu batuetan zen. Bai, hori bai. Idari peslan izango da noengoan, suposatu da azkenien munduek honetatzen jarraitzuko da bela, zentzu baten, ez? Ez dakitze puntu. Baina, bueno, eurrekoaga sondo pase da benak hau seguru guztuko da bela. Nik ez dakit seguru, nire ustez azkeneko 5 urtetan da atera da jolazik gehien gustatu dezaiena da, Death Stranding lelena. Baina bigarrenek kriston bildorra daukat. Porque dakit izugarri gustatuko zaidela edo izugarri decepzionatu guna bela. Zentzazio daukat bi estremota joat izango gala. Ordo. Ni beti dauka gogua, baina eski hain motela da, eta hain denbora gutxi daukat. Ja, para baten hasiot, eta ordu batzu sartu dut ez da itxin jo, gero. Osake, eta nik uste Metal Gear kasaidez barine pasiko dela gaur egun. Seguru nik gustura hasiko negazan, baina gero horren beste bideogaz eta bar, alboratu. Guztean atezelako da ja esagutzen dutaz, ez? Baina zerrotik hasi ezkero, zentzu baten gogorrak egin bat esan. Denbora behar dugu jolasonek. Death Stranding bi aurre atxin izten dugu, eta, bueno, aurrengo aurkezpeneko beste joko handizetako bat, naiz eta askon artien bat decepzionetxu bat izen. Silent Hill 2 ikusteko aukeriuk egin duen, barriro, remake, lehen jokaretasun bidizoagaz, eta zehatxik decepzioa, borrokatan ardazti erabaki dabelako ekonomikoak eta Bluebird timekoak. Justo Silent Hill batez bezarrak ez dire ez, beldurrizko joku dire, survival horrorrak, eta justo borrokak zen dire oso bigarren mailako edo hirugarren mailako kontu bet, orduen. Justo horretan ardazti ebidizo lehenengo jokagartizun bideorako, nahikora baki bitxize dela, esan bier da. Eta horrez gain, grafikoki egiz izan, ez da oso erakargarriz, egiz da Bluebird Team ez dela oso talde handi potente esango dugu, baina, oin urte batzuk iketu duen ez, Resident Evil 2 remake, eta nahiko txuro bi eukibala esan bier da. Orduen, ia, Slam kudeatzen daben remake hau, historiko beldurrizko joku maitatunetakoa da, Silent Hill 2, eta ia Slam urtetan dan. Badakigu PS bosterako eta PC-erako estrenatuko dela, baina ondino datarik barik. Nahi pertsonaiak pixkat deskologatzen hau, en el que ez dit hainbeste zaiten, koinziditzen mundua grafikokita nola ikusten den, da pertsonea zerbait arraro tapatzeat ezin detena deskribatu. Uliar PC bera, eske usasko, ez dakit. Ez dakit. Eta gero, arrazoa, nik borrokan eta disparotan zentratzea lehenengo trailerra edo ateratzen dezuna, irutu zait kagada bat dela hostia jodala. Baina, bueno, Konami da. Konami da, ez dakitze bide jarratzen da bizena, apuro galduta da biz, orduan, ikusko dugu. Ia, Metal Gear remake bi hori motazte zentzu horretan. Ja. Eta, bueno, Silent Hill egaz jarraitzute, beste joku bete iragarri bien bebai, eta iragarri da kaleratu. Silent Hill The Short Message, deitzen da, dalako doako joku txikitzuet, PlayStation posterako kaleratu da bena. Eta, bueno, trailerra ikusitzea nahiko argi geratu zen, da nik ostien ikusiotu zen irudizek hori ze berrezen da bez. PT edo Silent Hills ez, demo esagunaren, PlayStation laurako kalatu bien demo esagunaren, bantzekoa dala esan bier da, lehen pertsona ebilko gara, bideorizko gune desberdinek esploratzen da, puzzle gainditzen. Eta, bueno, esan dugu moduen jakaleratu da, doakoa da, oso laburre da, ustot, 2 orduten gainditutu ekitzeko dela, eta bai aipatu beharra, lehen balorazioak ez dizela oso onak izen, zoritxarrez. Ordu, bihurrizko jokuena da benantza, atordeko aukeratxuet, batez berotzen azteko, ze segurenik hau, Silent Hill bost bat edo barri baten aurrekariz izango dela pentsa aldugu, baina, bueno, ikusko da. Eurreran niretzako, aurkezpeneko jokurik interesgarrezentakoat, realitate virtualekoa dela kontuten hartunde, igual ez dela bez danontzako edo danodeko gun zozer. Baina, bueno, Metro sagan bideojoku bareze iragarri bien, Metro hauekin inditzen da. Eta bengoan, realitate virtualien izango da. Egiz izan, Half-Life Alyxekin, karagarrizko antzekotasune dekoz, ikusten dugu horrez, oiko gauzak ingo dugu, pistolak errekarretan ibilko gara gure eskuekaz, gazan,
babes maskari jartzen eta bar, esalako guzak, baina orokorren grafikoki eta girotzatetik oso itxurana, azkenien hori da Metro Saga honen indargunitako bat, girotzia, eta hori mantenduko dela moten dugu, orduen jogo asko ikusteko hau, seganera ez da bagarrik PlayStation VR birako kaleratzen, PC-erako bestrenatuko da, 2024 honetan, osak egia laster trailer gizak ikusten dugu zen. Jakina metroak nolako adian, baliente izan bertzea jola zontan hiltzeko. Osa, que PC-erako, claro, beste VR batzukin. Metakin eta... Metakin, hori da. Eta, bueno, beriak estimenak eta, ez? Suposatxo ez da lagongo mugarik zentsu horretan. Normalean PC-en egoten da opzioa ibiltzeko edozen betaurrekoekin. Azinen jokuna da bera izaten da. Baina tontakeria izango litzak ez bazenuk aterako Steam VR plataforma erabiltzen du. Bai. Steam VR ez da Valveren betaurrekoak, Da plataforma bat, betaurreko pila batek erabili izaketena. Bai, ez dakitena da gero resoluzioak azkenean mugatu leiken, zela da, dispositibo bat edo ez. Bueno, baina resoluzioa gestea ez da arazoa. Arazoa da izan dutekotan igotzea eta ero rendimendu eskaz aukitzea. Bai, ikusin biako da, bera. Ozondo. Bale, aurrera goaz. Bai, netzaten notizia hona, Ander? Olako jokuak egotea, gero eta gehiago. Doitzen joateko. Falta moten esan ezalako joku handi bete VR-koa, eta emoten dugu hau izango dela bintzet. Emoten dugu Steamekin zebala ez hori pixkate bestiak sasatzeko, eta ez dugu ikusi, jokan movimendu hondirik. Ez, hori da. Alexen maiara iritsian inorrez dago, eta nik eblaz ez da iritsi gainera. VR joku katzen itzitze, Dragon's Dogma 2 trailer barriz erakutsi bien. Ez da handi bat, ez? Ez da handi bat, ez da zer barririk ikusten trailerrien, baina egitz jolasteko gogo asko emoten dugu, ikusitxe bidizua. Bueno, hori baik, da mundu irekiko fantasiasko jokue, gure talde txuk askungo gara mundu zabalat esploratzen, monstruan kontra borrokan, hainbat klase, kategori, maila desberdinuko dugu gure pertsonaizetzako, eta orokorrien, oso itxurona, grafikoki aztakeria da, eta ia ondo urtetan dakien. Egizean hil lehengoa guztearen arrapeti kostetxeat, horren beste, azkenin lehengo misio da ondo pase dut, baina aldi baterako itxietxe dut. Baina honek apuro erritmo hobetzen badauen, ustot joku potente baten aurrin gauzela, eta ganera ja estreneko dana, martxoako 22 estrenetan da, PlayStation Box, Xbox Series eta PC-erako, osake laster jasoko dugu analizisek, iritzisek eta bar. Ondo. Oso da. Aurrera goaz, aurkezpeneko protagonistetako bat izen zanagaz, edo bentset iragarri bienien hauza aipatzezan, Rise of the Ronin deitzen da, jasagutzen gendun berez Team Ninjan joku hau da Koei Tecmo argitaletxe japonierra da. Eta bueno, da lako Nioh, Wulong eta Ghost of Tsushiman arteko nasketi izango dugu, bertan Ronin baten rola beteko dugu, hau da Jaberik bako samuraize. Eta Bakumatsu... 19. mendean, ipintzen dago. Hori da, Bakumatsu barora jungo da, Japoniako 19. mendiera, eta bertan Yokohama aurkeztu dabe, irize, eta bertatik bilko gara alako, mundu irekiko elementu ukaz eta bar, batez borrokak izango diren nagusi, esplorazioa, baina, izan birot, Koei Tecmo joku kasaroko horrien, aurkezpen nahiko txukune ukitzen da, besta altzen igual, airukoitz batera, baina gero ez da bela horren beste betetan bez. Eta hori amena aipatzen dugu rekik, Assassin's Creed dala Japonian, gitxi gora bera hori dala esan aldugu. Bide batez, Ubisoften Assassin's Creed Japoniarra badatorbe bai. Oineko falta ikusteko, baina laster ikusko segurunik. Eta hori han ikusten dugu gantxo erabiltzen etxitara egoteko, alako... Gantxoana da Sekiro. Sekiro guztiz, gero planetako... A ver, Lander galdu zaitugu pizkat. Lander galdu dugu momentuaten. Join, esta Lander on jokan... A ver, ontxe, toz izan. Horain bai. Esate zinuan, gero gantxua erabiltzen zaun alde batetik, eta planeatzeko, ez? Beste zerbait. Hori Zeldan estilora, ez da, azken finien. Horre ikusten da, hainbat jokutako elementu ekartzen duzela, eta gero ikusko daia maila honien implementetan dauzen danak, edo zelan. Ez dugu itxura txarra horrekorrien, baina ikusiko da, merezi da ben, ez? Beste Ghost of Tsushima, edo alako jokuen aurretik honek merezi da ben. Oso ondo.
Eta laster Bai, izango da, bai, martxako gota lau, PlayStation bosterako momentuz, esklusibo, baina ikusko dugu beste plataforma. Habe sarrera dukan. Ez que un problema da, jendia nitxuak aukeratzen hasi dela, hainbeste jokukin. Total. Jode. Bueno, Bueno, sí que se pentsat... es que si será ya. Bai, Lander, nik uste dut hori atzerapen batekin entzuten gabizela, ez? Vale, momentu baten egotena da berabiarazi ez, horri aldi, badazpadan. Vale, Vale. ados. Ba, bitartean joango hau komentatzen horrengoak? Bai, bueno, urrengo jolasa Sonic X Shadow Generation izango da. 2011ko Sonic Generationen bermasterizazioa izango da. Alare, eduki berriak ekarriko ditu, Shadowen aldetik. Eta, bueno, data zehatzik oraindik ez dute adirazi, baina esan dutenez udazkenean jasoko dugu eta plataforma nagusienetan egongo da. Eta, bueno, Sonic 3 dimentsioko beste bat, azkenean eukiko du exitua, ze beti hori izaten da, ez? Sonic 3Dkoak kostatzen zaiela exitu eukitzea. Bueno, Frontiers azkenak nahiko ondo funtzionatu zeban, esango neuke. Baina, egia... Bai, berea katzakaz, baina, bueno, azkenen eukioan bere nitxotxu, Geuzia justo Sonic Generationsek berez 2011 nahiko harrera honauki bala. Nire justo jota horren beste guztetan, Telegram taldien behorri biziren batzuk komentean, espero bien joku bat zala hau. Baina, azken nirengo da bena da, hori, ez da bermestarizatu, eta gero Shadowen maila honek gehitzu, osak egia, maile mantetzen da bena, edo ez. Azken niretzen da bena da, alde bat egozu Sonic zarra, beregaz bidimentsioko maila gateko zuz, eta gero Sonic modernoagaz, baina irudimentsioko mailak, Sonic Adventure 2, edo Sonic 2006 antzeran, horren nasketatxu bet dau, eta funtzionaleike, baina nik uste kontrolak eta hotuen behar da bezala. Bai, netzat saia, emoten do saia dela. Eta bat ez be, agertzen dian bentsat in-game ematen da bene estena batzuk, aurretik ikusten, ez dakit oso ondo nola joango da, baina bueno. Nahiko automatikoa, asko gidatzen dutxu eta ez dago horra gazonik. Ados. Bueno, urrengoa... Judas. Aurkezpeneko beste joku handi bategaz, ez? Judas, dala Ken Levineen, hau da, Bioshocken aitzen urrengo jokue. Eta, bueno, Ghost Story Games deitzen talde barrezegaz da beli garatzen, baina egiz izan, Bioshocegaz antzekotasun handiz edekoz, ez? Lehen pertsonako abenturi dekogu, boteriekaz, mekanikak oso antzekoa dire, alako mundu bitxi bat esploratzen ibilko gara, egiz izan, historio trailerra izan arren ez dugu askorik ezagutu, bez? Baina, bueno, orokorren nahiko txiroan, grafikok igual ez da horren potentie, baina jolasteko gogoak emoten duz, Bioshock bat da, baina Bioshock izena izan gabe eta beste toki batean jokatuta. Bai, gitzi bera, horreko plasmidoan botere horrek ikusten dugu. Bai, ezke praktikamente mekanika aldetik eta berdina da. Baina, bueno, Ken Levinek hori daki ondo egiten, beraz, zertarako eskatuko jo, hori da. Revoluzio bat egitea. Berarik kopiatu biharrean ez, berak egiteko zuzenian. Hori. Oso ondo. Aurrera goaz, azkar batien, beste joku handi bet filtrezana, eta, bueno, ez usteko apurret dala landa be, Until Dawn ikuske dugu barriro, dala 2005 urtien Supermassive Games taldiek argitaratu banelako biorrizko joku ez, slasher estiloko filmen bidie jarratzen mana. Oingoan, Ballistic Moon deitzen da talde bat da hartura dune, egiz izan da Supermassive veteranoak osatu da ben talde barrize. Eta Until Dawnen remake egiteko, Unreal Engine 5 erabiliko dabe. Egize da, erakutsi daben bidizioan ez da bela moten aldaketan handik egongo danik, baina aipatzen dabe bentzet bai egongo dizela gauzak, Eta garantzitsuna PlayStation 5erako argitaratuko dabe, baina baita PC-erako bai, orduen lehenengo bidera izango da Until Dawn hau PC-en ikusten duguna. Eta, bueno, dalako, hori, ez da, aventura grafiko bat, cinematika oso potentik ez, batez behera bakizek hartzen ibilko gara, hainbat pertsonaia desberdin kontroletatu, azken, bilorrizko joku, film klasikoan, ibilbide jarratzen dugu. Eta quick time eventakin. Hori da, topera. Orduen, saiatu berko gara, alik Berriro jauzi da, hori, quick time eventena mitiko bat. Dragon Slayer. Bai, ez, nik gogoratzen dut, ni bentzat joraztu nuen bere garaian Fahrenheit. Ez dakit ezagutzen duzun.
Zona iten dit, baina ibilita Bai, ez nago. aspaldiko jokua da, eta bai, hola berdina esan, teklak eta momentu egokian zapaldu, erabakiak hartu, eta azkenean oso narratiboa esan, eta historia bat kontatzen zotzen. Hemen ez da danak kuikte bentak, Puntu, momentu Zume batzutan maneja egiten dozu, ez, baita? Bai. Fahrenheit aipatzen duzune, azken da Detroit, Bai. Two Souls, Bai. Detroit, Beyond Two Souls, Detroit, Bai. Become Human, hone danak, ez? Bai. Horren... Bai, gehiago da hori. Estudizoana, barriñe desan, de hecho. Baina Heavy Rain, bai, da hori. Heavy Rain, Quantic Dream hasiera honek, gero Star Warsen bideojoku eitzen ibizirela, ez dakitxo niko jarratzen da edo ez. Baina, bai, estilo hori da, azkenien, bilurrezko kutsu egaz, ez da esango dugu. Vale. Oso ondo. Eta, a ver, Angel Divers lan ikusi dugu, ez? Ja, hau. Ez dago goi pinki behar. Angel Divers, bez, kanpora, gidoien kanpoan etxetorra etxe justo. Baina horrengo da, bai, Stellar Blade detzen da bideojoku ikusi gendun, ezin zala aurkezpeneko bigarren protagonista handiz izango dugu, kako txartien. Eta da, Shift Up Studio korearra garatzen da bien, hack and slash aventura bat, ez da? Oin, aspalditzik ezagutzen dugun joku da izan, alako Nier Automata, estetika oso nabarmena dekola esan bider da, orokorrin bai jokagarretasun barrotu bai. Aspaldiko joku da hori bai, oin piloa iragarri bien Project If izenagaz. Eta egize da, begira nahiko erakarri bazela, apileko 6 estrenetan da PS5-ien, jo baina niri benetan iruditzete joku, ez dakit, atxera bota jazte, zentsu baten, ez dakitz badan protagonistan itxuri gaitxik, edo jantxizek, edo zer da, baina, borroka ikusgarrizeko hori bai, baina ez dakitz ni ba. Protagonista oso japonesa. Bai. Oso diferentea. Igual Bayonetta bere garaian, ez? Oin egingo basan, igual hau izango zan, ez dakit. Jo, bai, eske justo Bayonetta bai basan horlako taldi berien, ez? Parodia satira moduko basan esalako diseinuana eta bar, no ez dakit. Baina, lazer ikusko hori, esan dugu moduen apiriako bat asai estreniko da, osak egitzi falte da ikusteko. Ja. PlayStation bosterako hainbat iragarpen eukik enduzen bebai, Zenless Zone Zero, hau da Genshin Impacten eta Honkain garatzaien joku barrize, helduko da PlayStation bostera, oineko estaztren, berez, baina kontsolarako bersineko du bebai. Dave the Diver, patxek endunez, The Game Awards-etan da honen inguruen polemiki egon zala, hau be PlayStation bostera helduko da. Eta bukatzeko V-Rising, zala PC-en estren esan, ez dakitzi egez, edo urte pare bat izen basan, baina, askok Diablo gaz alderatzen dabe, baina gehiago da biziraupen eraikitze RPG jokue. Baina, nahiko arrakastatxu bizizan PC-en eta hau PlayStation bostera helduko da. Ditu. Eta bukatzeko, Plato fortea. Hori da, ezta, plater nagusize edo bentset, alde batetik ez dugu ikusi zer, baina bestetik hau da abizena potentina, ezta. Kojima esan pase bakarrik Death Stranding 2 irakusteko, joku barrize aurkeztu ban, Faisint, ez dakitzen anauzkatu, deitzuko da, eta PlayStation egaz elkarlanien garatzen dabil. Zeizengo da, Kojima dinoenez, akzinoa eta espioitza batuko deuz, orduen Metal Gearren oinordekoa dala esan aldugu. Eta, epatzen dabe, punta-puntako teknologiz eta munduko talenturik onna batuko dabez, bideojoku mundukoak zein zinemaren mundukoak. Eta horrei lotute, iragarpenan bukaeran, iragarpenan Kojima gozan Hermen Hastegaz, PlayStation Studiosoko zuzendarizegaz, eta azkenien, grabetan bien estudizotik kamari aldentzen doa, eta ikusten dugu Columbia Pictures Cinema Studioetan dauzela. Orduen, jaserrengo daben Kojimak, ez dakitz. Kojima, ode hori be badabilitzen, ez? Ode da edo zela da. Bai, ode. Ostia, ode, Death Stranding 2, Faisint, esan dut, Kojima ze da, Christopher Nolan berriza, ero bere garaiko, osea, bestia, zela da, Indiana Jonesena. Steven Spielberg, eske, produzitzen dau, dana batera, bat abestean atzetik, osea, bai, exagerau da, eta beti gainera gauza berriak itzen, eta hola, jode. Txiste bat bihurtzen da, ere. Ja, zenbat denbora ematen duen lanean tipo honek. Bai. Hasta geri bedo, bai. Eta hori, oinoko alanda be, ez da bezer erakutsi, osea, ni suposetetan jungo dala 2030-era, errez. Osea, urtik eta urtik falteko dira ikusteko. Bueno, eta ipaberra badao, esan deuna akzio eta espioitza batuko ditula, eta Metal Gear aipatu dugu, baina
ezin du unibertso horretan egin, ze azken finean horren eskubideak Konamina direlako, beraz, IP berri bat izan beharko du, naiz eta seguruenez mekaniketan eta antzerakotasunak izan ditzazken, baino Metal Gear unibertsoan ezin du jokoa oinarritu. Momentuz behintzat, Konamina da. Bueno, norbaitek esaten duen bezala, espero dugu benetan halako joko egin nahi duelako egingo duela, eta ez aurreko jokoen arrekastaz baliotzeko, baino ez. Hori da, benetan ideak dauzkalako eta nahi dituelako aurrera eraman, bestela... Nik uste gaur hon Kojimak egiten dula nahi duna, zetak asko salduko dula. Itzen daula, alda belako, básicamente. Alda ben ikustu desan dozila PlayStationetik, bitxu. Aldozien joku barri bet eta aldi berien filme bat eitxeko aukeri mongo dutxu, txugu, ez? Ze Kojiman ametxetako izan da. Zuzendari zizitik filmitako eta bar, orduen hor ikusi aukera ederra eta eurrera doa. De hecho, nontzen, amenez, Death Strandingen trailerra erakutzen zutenean, bideoan ipintzen du, bideoa edited by Hideo Kojima, hau da, bideoare beak, edo trailer hori berak editatukoa da. Arpentzatze talde batekin, baino horratzean zuzendari lana egiten bera ebilia dela. Oda, bera bizi egiten du zuzendaritza... Bai, pila guztiako, beti guztiako, eta bere jokutan eta nabari da, ez? Orduan, nik uste hori, ja, behintxete untxe montzere aukeri salto haitzeko eta barrurera, ez? Olin. Eta, bueno, horrek izan dirik itxego gara State of Playko iragarpenak, baina bai epatu behar dugu, bizer, edo beto esan da, otxaiak 7ko gaber dizen, 12 ardizetan, ikusko dugule beste State of Play barri bet, bakasun honetan joku bakarrien ardaztute, Final Fantasy 7 errebertzena izango da. Ez dago askoz gizago ikusteko esango nekenik, osak ez dakitze zertan da bizen, baina, bueno, hor ikusko dugu, ez, azkenengo zetasunek eta detaitzuek. Bueno, urrengo albisteak, nez, Lantar? Betiko euskal jokoan dosiak. Hori da, ezta, saio amaitzeko azkenengo euskarazko jokue aipatu nahi dugu, Renaissance Kingdoms deitzen da, igual ezagutuko duzu, berez, aspalditik existitzen den bideo jokue da. 8 azalik euskaratu deu, eta bueno, euskaratu da bena da, 2004 urtien Celsius Online Studiosoak kaleratu bain bertsio originala, baina ez da hori euskaraz dauena, da gaur egun sarbide goiztiarren edo early accessen dauen eguneratutako bertsio bat, bai? Ez baduzun ezagutzen, badalako roleplay, estrategia eta kudeak eta aventura bat, erdi aro Europarra murgiltzen gara, gure pertsonalizi sortzen dugu, balda izen soldaue, nekazaritze, tukie eta bar, ez dakitzu oso ondo zelan doazen maila horrek, baina, bueno, alako MMORPG bat da, nahiko grafiko, oinarrizko grafikoakaz, ordainpeko elementukaz bai, doakoa dan arren. Eta, bueno, orokorren nahiko itxura txukune alako jokuen zaleen txat, ez? Egiz izan, gaur egun batez ben mugikorretan modan dauz, eta hau ofizialki da euskeraz, PC-en nabigatzaile bidez, Androiden eta iOS-en alko dugu jolastu. Eta, bueno, hori ez da nire tipoko jokue, baina egiz izan alako mundu, ez, ireki masiboa sortzeko aukeri moten dozku. Beste 25 bat hizkuntzetan dagoela epatu behar da, katalan ez dagoa adibidez, orduan hor garatzaiek ibidere ez, komunitateekin parte hartzeko aukerak emoten. Eta zela da, berez denboraren baitako jokua da? Oda, zula gauzak eraikitzen eta denbora pasatu behar dela eta hori, hola? Justo baiet. Betxe probeten agaitzik, esango neke baiet. Nahiko galdute bilenean zela esan behar dut, menu eta interfaze horre oso komplexu dekoz, baina baiet zemoten dugu, bai. Batez beda hori roleplayza epatu dut, ez da orduen dekozu zure eskualde edo, zerbitxari izango zana ez, baina eskualde moduen funtzioneko ban, eta bertan bakotxak bere rola betetan dugu, ez? Tabernarizea, besti ez dakizer, eta bar, da orduen hori da porret helburu, ez da, justo wikizena epatzen dabe, ez? Jokue berez nahiko simpletxu dela, baina benetako sarmie edo hori dela, bakotxak zerbitxari propioan bere lan haitxie, eta hortik bizitasun hori emoten, ez da, giro hori sortzen jutie. Vale. Eta, ordean, anuntzioak eta ez dauzka, ez? Jokuako, dago premium aukera bat, ez, ikusten da. Badau premium aukerie, bai, baina ikustu dela, batez ben maiaz azkarra goteko talako guztakitzeko. Vale. Edo baliabidik lortzeko, eta bar. Ados. Orduan, batez be 8 honek, euskaratu da benak aipatu dozkunez, bere helburu da ametsa izango zen, euskal komunidade txubet sortzi, ze hor badauz, ez, esan duten modun zerbitxari ezberdinek, eta oinoko euskaldun ez dau.
bueno, honegaz sortu gurekoan, berezko zerbitzari bet, udalerrize, konderrize, gero foro ofizialitan be euskarantzako txoko agotie, hori da pore bilatzen da bena. Eta aia, gente denetan dan, esan duten moduen ez da justo nire motako jokue, baina bere publikoa seguru badekola. Ondo dago ezagutzea, bai. Eta euskaraz jolastu alizatea. Hori da. Bai, jokue bakarrik ez, webguni euskaraz dau, hainbat, lan nahiko txukunin da bela esan behar da. Bai. Ondo, bai, posteko. Bai. Igual, albiste hau interesantia, urrengoa Steam Next Fest, bat ez behar repatzen da benak zuzenekuan, ze gaurko albistea da, ez da, Lander? Bai, hori zea, geur hasiko da Steam Next Fest Parise, ametik ordu laurdenera, 7:00. Eta hori ze, betiko kutsue mantenduko duz, ez? Aste betien 100 demo eskainiko dire Steam plataforman, demoak, gero aparte egongo dire zuzeneko berezizek, elkarrizketak eta bar. Eta, bueno, beti bapatzen duguna, aukera oso politze da joku ez ezagunek ezagutzeko, hor eurek argitatu da ben trailer ofizialin hainbat dauz. Bai, epatu behar da, justo Steameko trailer honetan joku bilbotarro bat dauela, Bilboko Relevo Studioa presedan da bilen Bullfighter Neon, dekogu, probetako. Orduen, bueno, aukera politzeko hor, betiko lez, eta suposatxo datorren hastien denbori badekogun, komentiko duzula batzuk ez. Zu daukazu zerbait itxauta, probatzeko? Momentuz ez, bat bai, oin ez gogoratuko izenagaz, baina dalako aventura grafiko oso politzat, nahi badazun Damian salto baten paseko duzu jartzeko, eta aia... Bai, pasai dazu, pinkot. Eta bi ez da hartez, igual aprotxatzen dugu urrengo albistea askar esateko. Ez da gendik urrengo askar esateko da dan, Bale, ordean urrengo azterako usten dugu, aber informazio gehiago badaukan aipatzeko. Ze albiste bastante garrantzitsua da. Hori zea. Nigatzi bai, urrengorako izten dugu, eta ia autopetan badauten saltutxu baten, eta bidaliko dutxuet. Dalako, ez dakit zelan azaldu bez, aventura grafikoa moten deu. Horizatu pasatzen bestazo, Bai, soinuko bilen abil, egiz izan, eske izen berezitxu eko lesbe, naz ondo goratzen. Ez salto baten egiten duten, eta listo. Zan beharra dago, jendeantzat, demoak izaten diala eta guztiz debalde izaten diala demoietan ibiltzea, beraz, ez daukazute zer ordaindu beharrik, denbora tartetxo bat hartu, asteukaran adibidez, eta deskubritu jolazak, gero agian bat emat gustatzen zaizute, eta etorkizunean eros dezakezuete. Eta, danetik egoten da jolazak, egoten dira, ez dakite akziozko jolazak, RPG-ak, gehiago hakan slash-bean bat ustez pora ikusi detela. RTS-ak ikusi da. RTS-ak, eta... Hori zera, behar da ganera, bai, bilatzai etxudeko laberak Steamek, zelako egunetarako, daurun nahiko errezala topeti zure estiloko jokuek eta bar. Ez topetan, dana ez dut egon gura hemen bueltaka. Bueno, ez egingo dozu komentario bat Telegrameko kanalian be bai, eta gero analizitxo bat. Baina, bueno, Telegrameko kanalian zaetenok bai ikusiko dozu, zein dan Landerrek fitxauta dukan aventura hori. Eta, bueno, nik uste ja orduz pasau ganez, ja agur esateko ordua dela, eta gainera zitale etorri da, zeke jogu bagoia. Eta, bueno, eskerrik asko entzuten egotiagatik, eskerrik asko zuen iruzkin egaitik, eta hola datorren hastian egongo ga. Eta gure Lander eta Aritz baita. Bai, agur, ondo bili. Hale, ondo zei.